Kaixo, ni Gorka naiz, Gorka Karapeto naiz, Azpeitiarra, eta bueno, ja 3 urte edo badaramatzat Iruñan bizitzen. Eta eskalatzailea naiz, 20 urte baino gehiago damaskit eskalatzen, eta hori da gehien gustatzen zaitena. Eta bueno, horregatik hemen gaur hitzaldi bat emateko aukera izan dut Mendillorrin, eta bueno, netzako plazer bat izan da erakustea jendeei. Ze iten ibiltzen gehan, gure afizioa dakeun jendea, eta euskaraz izatea ere, pozgarrian etzat, eta gustora egon naiz. Emanaldi honetan ikusteana gehien bada, alde batetik kirol eskaladako bide batzuk egiten azaltzen naizena, zailtasuneko bia batzuk. Hasieran horren aurretik pixkat esplikatzet, esan detan bezala nungoa naizen, nola hasi nintzen, nun, eta hori dana, eta niretzako ze garrantzi dukidun hasi naizen lekuek, kasu honetan Azpeiti eta Azpeitiko eskalada txoko bat, dagoela kanteratxo bat, hasi ginen, eta gero hori, Araotz, beste leku baten, beste pauso baten hasi nintzen nien juten nintzen lekue. Eta gero hortik aparte, horma luzietan agertzen naiz pixket eskalatzen, Picos Europan Asturias aldien Pico Urrieleko hormatan eskalatzen, eta baita ere zailtasuneko biak, baina pixkat kirol eskaladan aldetik pixkat desberdina, beste konpromiso bat eskatzen duten biak, eta ez da oso bideo luzie, 30 minutu ditu, baina askotan nahiago izatete jendea gustoa gelditzi eta horrekin luze gilein gabe, aspertu gabe jutea bintzete etxea, askotan luze gila ipintzan emazu jendie aspertu leike. Eta gauza gutxi gehiago, azaltzen naiz bertan hitz egiten eta baita ere esplikatzen, bertan imagenak azaltzen nahi diren bezala, pixkat atzetiken nire ahotsa agertzea eta batzutan azaltzen naiz hitz egiten, ikusten nahi gehanan inguruko, pixkat ze ikusten nahi gehan azaltzen. Super haters, fair mean. You know how we do. It's worldwide. It's raining bullets, and it don't stop. Yeah. Tryna stay focused, cause the people's with us. Ez gara librei. Eskaladiek azkenien eman nau, bere inguruen edo eskaladako ambiente baten bizitzea eta lan egitea ere bai, Eta egitea zen, niretzako importantia, gauza edera da, jendiei gaztetxuek, kasontan gaztiekin lan egitea, erakustie behaiei, zure esperientziek zein dien, eta behaien gandik ikaste zu asko, azkenien zu erakusten naizea, baina behaiek aldi berin erakuste izue pilo bat da. Eta hori, eskalada munduen esango genuke lan egitie, gauza desberdintan, eta kasu honetan, hain Iruñan eskalada gune bat zabaltzea guez, proiektu baten esatuta gaude, publizitate pixketu ingoet bihatz eskalada gunea,
Eta hoxe, ilusio pilo batekin, eta hori ez, gogo danak hortan dazkegu jarrita, eta hoxe, nik espero gauza polit bat izango ala, hori ez, jendiek eskala gual izeteko eta proba gual izeteko eta momentu eder batzuk pasatzeko, ez. Eskerrik asko, ernea etortzagatik, emanaldi honetara. Bueno, ikusiko duen bideoa euskaraz da, baina subtitulo batzuk dauzke erderaz, porque no entienda. Eta, bueno, pixkat esplikatzeko, hori, presentatzen nahi ni Gorka naiz, Azpeitiara, eta ja 20 urte baino gehiago damazkit eskalatzen hasi nintzenetik, eta eskalada munduan pixkat. Eta, bueno, ez dago asko esplikatzeko gehien bat hasiera baten jolas bezala hasi izana, konturatzeako ikusi nuen, hori nahi nula egin, ez? Eta asko eskalatzaile asko esate den bezala bizitzeko modu bat, ez? Bihurtu zen. Emanaldi hau ordu erdi da, 30 minutu, eta pixkat reflejatzeu hori. Izenburua da atzak estuturik, eta reflekatzeu igual pixkat azkenengo 2 urtetan indituen eskalada batzuk. Eta bertan ikusiko dugu kirol eskaladatik egindako bide batzuk, zailtasuneko bia batzuk horietetik aparte piku burrieilu, naranjo egunez bezala ezagunago batzuntzako, baina piku burrielun bi bide desberdin egiten. Fiskat, hori ez, zailtasuneko biak horma handietara ematen eta hori ez, era librean, era askean eskalatzen. Eta nik uste hoberena ikustea izango dela, baina esateko bat da Pilar del Cantabriko ditzen bia bat, lortu nola egitea librean, eta beste bada Orbailu. Orbailu bia ez nun lortu egitea, baina oso gertu heldu nintzen, eta baita ere askotan eskalatzaldeok ohituta gaudez lortu dugun esplikatzea, baina bidean gelditu dien bia horiek askotan oso garrantzitsua dira, eta batzutan garrantzitsuago ere ez. Orduan, nahi nuen baita ere jendeakin konpartidu pixkat zer da intentuan saiakeran gelditze hori ez. Eta hoxe, besterik gabe, nik uste hoberena play eman eta hori, disfruta gozazuela, eta gero galderarik edo egin nahi badu norbaitek, lasai egin. Oso ematen hartzen dutenen, lehenengo gutien ja aragotu zen, ez? Beste niretzako zailtasuneko biak egitea etortzen dauken leku, ez? Eta hemen egin nuen nire lehenengo 8 mailako biak hemen egin dituen, 8 plus bai, 8 plus arte egin dituten maila bakoitzeko lehenengo biak, hemen egin dituen, ez? Eta egin esan niretzako xarma berezi dauken eskola bada, eta rekuerdo honak ekartzetik aparte oso guztua eskolatzetan leku batez. Esango nuken ere eskola favoritu dela.
bullets. And it don't stop. Yeah. Tryna stay focused, cause the people's with us. Temperature is rising, you don't want the bubble bust. Scars only deepen, in this that we're sleeping. Lies stay a lesson, knows those don't that believe in. Violence, silence, political asylum. People get down, even though they not troublesome. Not they wanna troublesome, looks like a problem, son. You know it's a problem when the problem got a problem, son. Only here to solve one, that's the solution. An invasion to put this up illusion. This is not a figment of imagination. Bueno, hauxe izan da, bideoa. Hauxe, eskerrik asko ahaztu zait lehen gauz bat importantea esatea. Bideo hau dena produzioa Belai Azkuntze izan da duena. Eta egia esan lan asko dago atzetiken, nahiz da bideo oso motza izan, buru hauste asko eman zizkigun momentuek izan ziren, eta ez editatzen bakarrik, baizik eta baita ere irudi denak hartzeko eta lan pilo bat dago. Zeratik oz bada eskalatzea, baina gero egon behar da sokatan zintzilik, egun bat goitik, beste atzetik, urrengoa txarra dala, urrengoan ez dakize. Eta, bueno, hori, nik uste nez da proiektu honetan agertzen esuena ni izan, azkenan taldeko lan bat dala, ekipoko lan bat. Eta hori, eta galderarik baldin badago, puedes preguntar en castellano. Si hay alguna pregunta, pues... Eso. Ni hasi nintzen eskalatzen, beste gaztetxo banitzen eta gaztetxo asko bezala, normala da ez, kirol desberdinetan ibiltze beha, eta askotan, egite duzu, ez dakizu lagunak egite debena, eta kirol bat, probatzen duzu, beste bat, eta ondo pasatzen nuen beste kirolak egiten, hasieran gustatzen ziten asko, futbola eta horietaz aparte gehiago gustatu izan zait beti, eskeita hartu eta eskeitakin ibiltzea jun, edo ni azpeiti, ez dauk ondartza, baina nahiko kostati nahiko gertu bizidea, eta surfitea juten nintzen, udaran, eta piskat habilidadia eskatze ben kirolak ez. Eta eskalatzen ze ikusi nun, hasieratik hasi nintzen eskalatzen, hori ez, ikusi nun hori zala gustatzen zitena eta hori. Eta ondo jute ziten gauza bazala, baina ondo jute ziten fizikoki eta habilidade hori nahiko dominatzen nulako, baina gehien bat da nik uste oso importanti eta gaztetxoan antzako konseju bezala, askotan hori ez, dala benetan itien nahizun gauzak eta sentitzen ezuna eta gustokoa dezuna hori itea jun ez. Eta oso importanti da, eskaladan oso kirol individuala izan da, bakoitzak bere metak eta bere helburuek kokatzie eta horien bile jutie eta gehien bat gozatzi egitezunakin, disfrutau eta sinetxi ez, sinistu hori kapaz zehala ez. Eta nik uste oso importantia da motivazioe, baina motivazioe egiteu gogu eta ilusioe ez. Ilusioe oso importantia da gaztetxo bazean nien, zanet dana hori ez. Dana deskubritzeko daukezun sentsazio hori. Gehien bat, hasi nintzen nien hori da. Gora akordatzen naizena asko bari, ze ilusio nauken eta ze leku berrieta juten nintzen nien eskalatzea, begirek zabal-zabalen da nola behitzen ditun pareta danak ez. Eta hoxe, nik uste kiroldanetan bezala ez, importantiena dala hoxe. Gogu eta ilusio. Venga, opa. Venga, vamos. Venga, venga, venga. Opa, va. Bien. Vamos. Pie derecho, va. Bien. Venga, aguanta. Venga, va bien derecho, sí. Bien. Hoxe, eskalatzea gustatzen zaiona edo eskalatzea probatu nahi duenak, oraindik ez dakigu fetxa, baina inaugurazio eguneako gonbidapena ematen dizuet, gonbidatuta zaudete, eta nahi duenak Facebooken bihatz jarrita edo Instagramen bihatz eskalada gunea
jarrita, gure egunerokoak ikusi ahal izango ditu, ez? Hoxe, mila esker, da izte arte.